Koldo Almando zen film luzea alde batetik, eta Joseba Gotzon abeslari bizkaitarraren Euskara Latinoamerikara eramatea beste aldetik. Euskal selekzioak Latinoamerikan orain 80 urte egin zuen birari omenaldia egin nahi dio Joseba Gotzonek Argentinan, Txilen eta Kuban eskainiko dituen kontzertuetan. Desiraren kaia du azken lana, 2014an plazaratutako Erotism diskoaren euskarazko bertsioa. Ez du lehenbiziko aldia, bihar hasiko duena Latinoamerikan egiten duen 10. bira izango da, baina inoiz ez da berdin. Bira bakoitza da ezberdina, ez? Alde batetik errepertoriagatik, jendeagatik, lekuengatik. Argentinan, Txilen eta Kuban aurkeztuko du Desiraren kaia azken lana. Kontzertu akustiko kuttunak prestatu ditu. Alde berean kontzertu martxoso bat entzungo dute. Azken finean diska da pop rocka, nahiz eta gitarrarekin jo, baina... Erritmo aldakorrak dakarzkigu Joseba Gotzonek, disko berriaren elementu nagusiak, erotismoa eta erromantikotasuna. Erotismoa da azaltzea, baina ikusi gabe. Claro, diska baten ezin da ikusi, baina bideoklipetan grabatu genituen irudiak denak dira oso sugerenteak. 2 hilabeteko bira honek Euskal selekzioak gerra garaian 1957an egin zuen bira omendu nahi du. Repertorioa 2 parte edukiko ditu, alde batetik Euskadi taldearena, eta beste aldetik Desiraren kaia izeneko. Bertako publikoa esker honekoa da, diasporaren ondorengoei oroimina pizten die eta gainontzekoei jakin mina. Euskera entzutea guzti esotikoa da, baina haientzako dira nondik dator hizkuntza hau, ez? Eta beti galdetzen dute, Maleta prest du Joseba Gotzonek euskara munduan barreiatzeari ekiteko.